Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorriak ikusentzuleak handik eta hemendik saiora, hau hurbiletik saioa dugu eta gaurkoan feminismo gaiak jorratuko ditugu Maria Castejón Leorza historialari eta idazlearekin. Ongi etorri Maria gure saiotxo honetara. Kaixo. Ez zara berria xaloan, baina gaurkoan hurbiletik arituko gara, ezta? Bai, venga, ba, goaz. Aipatu dugu historialaria eta idazlea zarela, baina zuk nola aurkeztuko zenuke zure burua? Jo, ba ez dakit, 40 urteko emakume bat, historialaria, idazlea, feminista, ama, ez dakit zer gehiago nik uste dut ja nahiko gauza direla, ez? Bai. Non sortu zinen zu, Maria? Nongoa zarela esaten duzu normalean? Lizarrakoa naiz, bai. Lizarran jaio nintzen, 18 urterekin joan nintzen, baina bueno, lizartarrak badaukagu hor harreman oso estua gure herriarekin, bai. 18 urterekin utzi zenuen Lizarra. Bai. Nora joan zinen orduan? Logroñora joan nintzen. Humanitateak ikastera, eta bueno, osea, joan nintzen, baina bueno, joan nintzen subentzionatuta, ez? Nire gurasoak ordaindu zidaten karrera, osea, joan nintzen, baina oso ondo, oso eroso eta oso gustora joan nintzen, bai. Historia ikasi zenuen? Humanitateak eta gero Salamancan egin nuen historia eta egin nuen hor doktoradoa. Noiz edo nola jaiotzen zaizu feminismoaren grina edo horren alde egiteko lanaren gogoa? Jo, ba, hasi nintzen karreran, ba, 19 edo 20 urterekin beti historiaren inguruan lanak egin behar nituenean, ba, egiten nuen beti emakumeen historia, ez? Baina orduan ez neukan ere burua feminismo, osea, feminista bezala, ez? Badaukagu nik uste dut guztia gure fasea, ez? Eta orduan, bai, nik oso feminista nintzen, baina esaten nuen, ai, ni eske, bai, honetan sinesten dut, baina naiz oso femenina, ez? Zeren nik uste dut feminismoaren inguruan geneukan irudia, ez? Nahiko, ba, feminista hor monstruosa bezala, ez? Eta hor, gizonekin akabatu behar dute, ez? Eta orduan, bueno, ba, oso irudi txarra geneukan, eta orduan, bai. Ez ginen feminista, baina hor bagenekien zerbait ez zegoela nahiko, ez zegoela guztiz, ez? Ondo, eta hor geneuden, pixkanaka, pixkanaka. Pixka distortsionatua agian. Bai, gainera, bueno, nere belaunaldia, ba, ez geneukan, osea, ez ginen kalera ateratzen trantsizioan ateratzen ziren bezala, ez? Gurea beste gauza bat zen, eta bueno, heldu ginen, nik heldu nintzen feminismora liburuen bidez, ez? Akademiaren bidez, eta bueno, beste bide bat da. Bueno, atera ginen kalera asko intsumisioarengatik, bai, gainera, bueno, Lizarran hor puri-purian zegoen, ez? Eta Logroñon badirudi ezetz, baina baita, ez? Bai, bazegoen orduan, ba, bueno, beste gauza batzuetarako ateratzen ginen kalera, eta, bueno, baina beste modu batez heldu ginen, ez? Goazen pixka bat Lizarra aldera, baina hasierara, haurtzarora. Zein da oraintxe etortzen zaizu nola haurretako oroitzapen bat? Jo, ba ez dakit, bat bakarra ez, ez? Baina oso haurtzaro zoriontsua izan nuen, ez? Gogoratzen dut nere anaia Josu, nere lehengusinak, lehengusina eta lengusu asko ginen, eta askotan ba geneuden elkarrekin, batez ere nere lehengusina Maiterekin, ez? Zeren adin bera daukagu, kurtso berdinara joaten ginen, eta bueno, nahiko pozgarria, bai. Oso ondo, bai. Oroitzen zara lagunekin edo lengusuekin, ez? Lehenengo lagun horiekin Bai, bueno, elkartzen zinenean, zertan aritzen zineten edo zertan jolasten zineten? Bai, ikastolan jolasten genuen panpinetara, barriguitas, ez, ziren horiek, gainera ni nituen pila bat, eta gero zertara gehiago jolasten genuen, ba, V-era, ze V seriea, ez, lagartoen seriea, eta orduan, ba, ni naiz Donovan, ni naiz Diana. Eta, bueno, segurasko jolasten genuela gauza askotara, baina, osea, baditut recuerdo horiek bizi-biziak, ez? Bai. Oroitzen zara handitzearekin zer izan nahi zenuen? Bai, idazlea. Idazlea. Ba, neukan oso argi. Asko irakurtzen nuen, asko, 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 asko gustatzen zitzaidan maite idaztea, baina ni pentsatzen nuen izango nintzela una exitosa escritora de novelas, ez? Baina azkenean momentuz bakarrik idazten dut entsaiu feminista eta bueno, ez nuen uste, ez? Horren inguruan bi liburu argitaratuko nituenik, baina bueno, ez dakit, momenturen batean beste gauza bat idatziko dudan, ez dakit, hor daukat hor duda, ez? Eskola, irakasleak, oroitzapen horiek Lizarraldean ere, nola etortzen zaizkizu? Txuri beltzean, koloretan? Ba, bi gauzak, ez? Lizarrako ikastolan ikasi nuen, orduan ez zegoen, orduan ez zegoen hezkuntza publiko eta euskaldunaren aukera, eta bueno, ba, bai, osea, nahiko, lehen komentatu genuen bezala, ez? Nahiko zoriontsu bizi izan nintzen, ez, oso oroitzapen polita ditut, baina bueno, gero beste alde batetik txuri beltza, beti geneuden, folklorearekin gora eta behera, eta ni gogoratzen naiz, komentatzen zidatela beti, ez, euskeraz irakurri behar duzu, eta niri zitzaidan ezer gustatzen euskeraz irakurtzea, gainera, jo, duela, pues hori, ez dakit, duela urte asko, jo, zeuden itzulpenak ziren oso txarrak, ez, claro, eta ziren hor oso euskera akademiko batean, ez, eta horren nik esaten nuen, baina zer egiten ditut, liburu hauek irakurtzen, ni nahi ditut irakurri jolisterrak, ez, eta beste gauza batzuk, eta bueno, hor, gainera ni beti nahiko insumisoa izan naiz, ez, eta orduan, ez, euskeraz ez, nik, erderaz irakurriko dut. Gazte garaian zentratuz pixka bat, gazte errebeldea izan zinen, edo nola gogorarazten duzu garai hori? Ba, nahiko rebelde nintzen. Bai. Asko, bai, bai, gainera, bueno, ba, ez dakit, ez dakit, beti izan dut ez, jakiteko grina, ez, eta beti, ba, nahiko rebeldea, eta nik uste dut nere adolescentzia izan behar izan zuen nahiko gogorra nere gurasoentzat, bai, bai, orain nere semea daukadala hor 15 urterekin gogoratzen naiz eta esaten dut, uf, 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 ze beroa, ez? Ulertzen duzu orain hobe, ama? Bai, bai, askoz ez hobe, bai, bai, bai. Lehen ere aipatu diguzu 18 urterekin etxetik atera zinela, ez? Lehenengo aldiz, gutxi gora behera. Toki batean egotekoa edo pixkat nomada izan zara gehiago? Nola ikusten duzu zure burua? Jo, ba, izan naiz pixka bat nomada, bizi izan naiz Logroñon, Salamancan, gainera, bueno, hemen, bizi izan ginen urte batzuetan, ba, pues, bueno, politika aldetik nahiko garai txarrak eta latzak izan ziren, eta, bueno, ba, nire aita politikoa zen, eta nik behar nuen beste toki batzuetan, bizitzea, ez? Orduan, nomada izan naiz alde batetik, baina, bueno, badaramat ja hemen, Iruñan bizitzen 15 urte baino gehiago, eta pixka bat nomadismoa pixka bat hor daukat buruan, ez? Baina, bueno, gero bizitzak, bidaltzen zaitu toki batetik edo bestetik, eta bai, gustatzen zait asko, mugitzea. Lana eta bizitza nola uztartu dituzu zure bizian? Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Ba, bueno, pixka bat bi gauzak, ez? Badaramatzat ja 5 urte freelance moduan, ez? Eta orduan, ba, bueno, badago hor nire lana asko gustatzen zait, ni nire lanataz maitemindua nago zeharo, baina, claro, prekaritate handiarekin bizi naizenez, ba, bueno, orduan daukat hor fusio arraro bat, ez? Eta orduan, ba, bueno, bai, askotan, momentu batzuetan bizi naiz lanarako, baino, osea, eta ez da, erabat, osasuntsua, osea, dago hor sartzen dira perbertsitate oso, oso handiak. Bai, eta bueno, momentu hauetan, ba, nere bizitza dago nere lanaren inguruan eta pixka bat, agobiantea suertatzen da, bai. Gustukoa duzu egiten duzun lana? Bai, asko, claro, bai, asko, asko. Baina, bueno, ba, bueno, a ber. Zure kasuan izan daiteke positiboa dena negatibo ere badela? Bai, segun noiz, claro, bai, bai, hor dago hori, fusio oso, arraroa, baina, claro, ezken zaude egun guztia pentsatzen, ez, ba, sortu behar ditut beste aktibitate batzuk, lan egin behar dut, dirua behar dut, ez, eta, bueno, baina, osea, azkena, ez, azken pentsamendua begiak ixten baldin baditut, osea, nere lana oso gustoko dut. Aha, kontzientzia lasaia orduan. Bai, horren aldetik bai, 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 asko gainera, bai. Urteak betetzearekin bat, ikusten duzu bizitzarekiko ikuspuntua aldatzen dijoala? Bai, bai, claro, noski, aldatzen da. Bueno, beste alde batetik nik uste dut urteekin gero eta radikalagoa naizela, ez dakit, ez. Bai. Bai, bai. Bueno, lasaitasunez ikusten dituzu gauzak, baina osea, injustiziak gero eta min gehiago eragiten didate, adibidez, Siriaren kasua, ez? Hor, momentu hauetan, eske ezin dut ikusi, ezin dut, osea, sentsibilitate hori nik lehen ez neukan, ez? Orduan, alde batetik, bueno, hau gauza oso tipiko bat da, ez? Gero urteak pasata, pues, osea, jakintsuagoa zara, ez? Lasaiago, bueno, lasaiago ez dakit, beste ikuspuntu batetik ikusten duzu guztia, batez ere, seme alabak badituzu, nik uste dut hori da niri pertsonaki markatzen nautena pixka bat, nire seme alabak, ez? Bai, osea, 40 urte ditut eta ja ez ditut 25, ez? Baina nik uste dut bai, semeak markatzen dizutela asko. Zerbait aldatuko zenuke? Atzera joateko aukera egongo balitz? Guztiak, ez? Osea, ematen badizute bola magiko bat, ez? Nik uste dut bai aldatuko nituela gauzak, ez? Batez ere, bueno, ba, gaizki, ez? Komillen artean egiten dituzun gauzak, baina, bueno, oso pozik nago, ez? Osea, nahiko konsekuente naiz, hartu ditudan erabakiekin, ez? Beraz, ba, bueno, bai, seguru asko guztiak, ez? Aldatuko genuke zeo zer, baina, bueno, oso ondo lo egiten dut. Bai. Oso ongi. Lehen aipatu diguzu, idazlea izan nahi zenuela txikitan, idazlea bazara eta emakumearen inguruko gauza asko egin dituzu eta idatzi dituzu. Noiz erabakitzen duzu, ba, horri eustea, ez? Feminismoaren inguruko lanak egitea eta hori izatea zure ofizioa? Jo, ba, beti gustatu izan zait, ez? Gero egon nintzen oso bolada handia, IPESen, lan egiten, gero lanik gabe gelditu nintzen, eta bueno, ba, esan nuen, ba, bueno, nere tesia, bukatuko dut. Tesia egin nuen unibertsitatetik kanpo, osea, bekarik gabe, ez, nahiko, orain bai, duela 3 urte eta erdi bukatu nuen, eta orain bai, atzera begiratzen dudanean, ba, agian ez nuke horrela egingo, ez, zeren, osea, barbaritate bat da, ez? Eta orduan ja, claro, horrekin ja sartu nintzenean, ja izan zen, pf, bueno, pues, bueno, eske gainera ez neukan oso argi zer egin, ez? Osea, lanik gabe gelditzen zara egun batetik bestera, nire lan asko gustatzen zitzaidan, ezin izan zen, lanarekin jarraitu, eta orduan esaten duzu, ba, bueno, eusten dut, osea, sartzen naiz tesiarekin, osea, bestela gainera ero, bihurtuko naiz, ez? Eta orduan ja hor sartzen zara, nahiko gogor, eta ja horretik aurrera ja jarraitu dut, oso, profesionalki, ez? Pues, idazten, bi liburuak, gero Pikaran egiten dudan lana, eta bueno, kurtsoak eta guzti hori, eta, bueno, hor ja sartu nintzen, eta hor ja, hor ja, Hor ez, zaude buru hor belarri. nago ja, osea, bai. Zer da feminismoa, Maria? Bui, ze nahiko galdera zaila, ez? Potoloa, ez? Bai, ez? Ba, zer da feminismoa? Ba, feminismoak nahi duena da gizarte justu bat, ez? Batez ere, emakumezkoentzat, ez? Zergatik batez ere emakumezkoentzat, ba, feminismoa eta genero kategoriatik, hausnartzen badugu gizartea, konturatzen dugu gara, ezberdintasun, ez? Desigualdad, emakumeen kontrako, ezberdintasun oso handia dagoela. Eta ezberdintasun hau, arlo guztietan dagoela. Ekonomikoan, gizarte mailan, gero, claro, gure, bizitza pertsonalean. Orduan, zer nahi du, feminismoak? Ba, ezberdintasun edo desigualdade, hauekin bukatu. Askozaz, claro, zailagoa da, ez? Baina gutxi gora behera, hau da. Hitz gutxiekin. Bai, hitz gutxiekin, bai. Zer esango zenioke gehiegi kejatzen garela eta ezberdintasun edo, bai, ezberdintasun hori, bueno, hainbesterako ez dela esaten duen norbaiti? Ba, lehenengo gauza nahiko nekagarria dela ezberdintasun hauek, ikusten eta, Jasatea. Bai, ez? Jasatea eta, esatea begira, ezberdintasun hauek hemen daude. Ba, bueno, ba, ikustea pixka bat, que se revise el privilegio, Bai, ez? Osea, es que bai. Ez que hain argi dago gainera, bai, ez que zergatik, ez du guztia, emakumeak lan egiten duzu, ez dakit zer, ez dakit kuantos, baina bueno, ikusten baituzu estadistikak, osea, zer non lan egiten dugu emakumeak, Gero postu garrantzitsuetan zenbat emakume gaude eta zenbat gizonezko, osea, eske, asteburu honetan 3 emakume erail dituzte, osea, eske, eta hori horrek asko sutzen nau, eh? Osea, mesedez. Osea, zergatik esaten dituzue gauza hauek, ez? Uste duzu alde batetik ere gehiegi hitz egiten dela komunikabideetan, sareetan, kaletik, ezjakintasun puntu batekin? Claro, eske hor, a ber, feminismoa nahiko gauza integrala da, ez? Eta orduan, ba, ulertzeko, ba, bueno, liburuak irakurri behar dituzu, eta orduan, claro, hor dago alde batetik feminista profesionala, eta gero beste aldetik, pues, feminista ez profesionalak edo injustiziaren aurrean definitzen diren pertsonak, ez? Orduan, nik uste dut gehiegi hitz egin behar dela, baina, claro, segun nola hitz egiten den komunikabideen partetik, ba, bueno, gauzak desbirtuatu daitezke, osea, guk ez daukagu feminismoen esentzia, ez? Baino, segun nola hitz egiten duzun, ba, pixka bat perbertsua izan daiteke, eta gero, ba, beste alde batetik, ba, bueno, komunikabideetan gertatzen dena hitz egiten baduzu, ba, batean bi egunetan asko gai baten inguruan, pues, bueno, jendea atosigatzen duzu pixka bat, ez? Ez da, ez, ai, mesedez, ez? Hainbeste pizten du telebista, jartzen dute irratia, ez? Eta, be, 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 Orduan, bueno, ba, pixka bat, nik uste dut izan behar dela konstantea, ez? Zer esango zenioke bere burua ez feministatzat hartzen duen norbaiti? Ezinezkoa dela, ez? Ia, zure eske, injustizien aldean, ez? Eske, eta badauka pixka bat zerikusirik lehen komentatu dudanarekin, ez? Ba, feministaren itxura, ez? Feministaren inguruan sortu den mitologia hori, ez? Beste alde batetik, claro, asko interesatzen duelako, pues, feminista itxusia, gizonezkoekin bukatu behar du, lesbiana bakarrik dena, ez? Eta orduan nik uste dut horren inguruan gauza nahiko sakonak daudela, lehen komentatu dudan bezala, baina bueno, eske, bueno, ba, ez baduzu zure burua feministatzat, ba, gutxi baino behintzat ez, atakatu, ez, feminista bezala gure burua daukagunei, ez. Egindako bide profesionalean edo ibilbide profesionalean ze sentsazio duzu, hola, balorapen bat egiteko, pozik zaude egindako lanarekin? Bai, bai, oso pozik, baina oso lan zaila da, Alde batetik, ba, bueno, bueno, ni azken finean nere burbujan nago, ez? Ateratzen naiz, ez, burbujatik, baina, bueno, claro, burbuja baita da pixka bat, zeren oso, osea, guztia oso gogorra delako, ez? Segun ze gaiak, segun ze gaien inguruan lantzen duzu, jo, ez, ez, ez duzu, baina hau zer da, ez? Osea, baina bai, bai, oso pozik nago, oso nahiko gogorra da, ez da lan erraza, osea, batzutan, osea, gainera, akademiaren inguruan, ez? Orduan joaten zara zure diskurtsoarekin eta begiratzen zaituzten esaten duzu, ba, hau, osea, hau guztia, osea, honek asmatu du eta hori nahiko gaizki daramat, ez? Osea, hau azkenean diskurtso bat da, diskurtso akademiko bat baita da, osea, horren feminismoaren lanaren atzean lan izugarria dago, liburu asko daude, ez? Eta orduan, begiratzen dizutenean esaten da, ba, hau feminista ero hau, ez? Hemen dator bere gauzekin, ez, ez, barkatu, ez? Osea, gure gauzen atzean gauza asko daude, ez? Eta lan oso handia dago baita. Akademia aipatu duzula, hari horretatik pixkat tiraka, badago nolabaiteko jerarkia, han barruan, historialari feminista bat, maila berekoa da, beste historialariekin konparatuta? Ez que ba, bueno, nik akademiarekin daukan erlazioa oso berezia da, ez? Zeren nik akademikoa naiz, ez? Gainera asko publikatzen dut, ez? Akademiko bezala, baina ez nago akademiaren barnean, ez? Osea, akademia badago antolatuta ni bezalako jendea, ez? Ez direnak unibertsitatearen barnean egon, pues, kanpoan. Egoteko. Orduan, ba, bueno, kuriosoa da, ez? Zeren ni segun ze artikuluak idazten ditudan akademiko bezala, ez? Irakurtzen dituzte 5 edo 6 pertsona eta gero beste alde batetik, ba, adibidez Pikaran idazten dudan guztia jende piloak, ez? Irakurtzen du. Orduan hor dago, bueno, gauza guztiak bezala, akademia aldatu behar da guztiz, baina bai, joaten baldin bazara feminista bezala, ez daukazu maila berdina, ez. Zaharkitua geratu dela esan daiteke? Bai, oso. Modernizatu ez dela? Claro, oso, baina ez bakarrik feminismoaren aldetik, baizik eta modu orokor batean, bai. Profesionalki orain hemendik begiratuta, 40 urtetatik aipatu duzu lehen, zerbait aldatuko zenuke zure ibilbide profesionalean? Ez, nik uste dut ez. Ez. Bueno, gustatuko litzaidake estabilitate bat edukitzea, eta aldatuko nukeena da hori, osea, prekarietatea, ba, batean aurkitzen zara lan gainezka, gero beste hilabete batzuetan ez daukazu lanik, ez zaude hor, a ber, zer egin behar dut nere bizitzarekin, ez, orduan nahiko zaila da, ez, zeren gainera, claro, horrek azkenean uzten zaitu hecha polvo, ez, zeren angustia asko daukazu, oso pozik nago, eta beste alde batetik, osea, pribilegio bat da, lan hau edukitzea, baino, bai, zaila da, bai. Ez dakit Momentu honetan ze proiektutan zabiltza? Ba, bueno, baditut urtero bezala Iruñeko udaletxearekin eta Civivoxekin hasiko diren kurtsoak, hasiko dira Eguberriak eta gero. Urtarrilak 12an, badaukagu kurtso bat Civivox Ensanchen, 15 egunez behin, eta da, bueno, emakumeak, zinema, serieak, publizitateak, eta gero urtarrilak 16ak hasiko gara baita Zineforumekin. Eta bueno, ba, gero baita ere nago moldatzen, ba, martxoak 8ren inguruan txarlak, ez? Eta ekintza ezberdina, ba, hemendik baita, ez? No, institutoren bat, edo emakume talderen bat, edo norbait behar baldin badu, ez? Zerbait, eta bueno, ba, gero banago beste proiektu nahiko handi batekin, baina momentuz ezin dezaket Hori sekretua oraingoz. Bai, sekretua da, zinearen inguruan izango da, udan izango da, eta Bartzelonan izango da. Oso ongi, aurrerago galdetuko dizugu Bai, lanez gainezka nago, baina momentuz, eta gainera oso gai polita izan behar da, kontatuko dizuet berehala. Oso ongi. Gizartearekin konprometituak gaude, Maria? Ez. Ez. Nik uste dut ez, daukagu konstruitzen dugun gizartea, ez, eta nik uste dut, ba, bueno, nahiz eta prekaritatean bizi, ez, prekaritate lujoso bat da, eta ez, azkenean bakarrik inporta zaigu gure inguruan gertatzen dena, ez, eta nik uste dut injustizia asko daudela, ez, eta mintzen gaudela, baina azkenean baditugu gure mekanismoak aurrera jarraitzeko eta asko ez ikusteko, ez, zeren gertatzen diren gauza munduan bestela ez lirateke gertatuko, ez, nik uste dut. Berekoiak garela uste duzu. Bai, osea, nik uste dut, osea, gizona eta emakumea gure naturalezan dagola, ez, pixka bat hori eta orduan gure gainean gertatzen diren gauzak bai, ez, baina gure, osea, que no me toque mucho, ez, bai. Bai. Naturarekin uste duzu konprometituak gaudela, zaintzen dugula? Nik uste dut ezetz, ez. Gizartea ez badugu zaintzen, ez? Natura askoz gutxiago. Ez dugu ongi ulertu, ez? Zer egiten dugun hemen, zer... Ez, eske, claro, nahiko gogorra da baita, ez? Hasten zarenean, ikusten zarenean hain insignifikantea, ez? Gizakia bezala, esaten duzu, ui, ui, nahiago dut beste gauzetan pentsatu. Beste gauza batzutan zentratu, ez, atentzioa. Bai. Bidaiatzea gustuko duzu? Bai, ez dut asko egiten, baina asko gustatzen zait, bai. Egin duzu nola azken bidaia edo joatea gustatuko litzaizukeen lurralde bat edo herrialde bat? Ba, Greziara gustatuko litzaidake asko joatea eta Nueva Yorkera baita. Egon zara, noizbait? Ez. Nik asko irakurri dut, baina oso gutxi bidaiatu dut. Bai, eta hori da pena bat daukadana oso handia. Baina, bueno, bidaiatuko dut noizbaiten, ez? Aurreikusten duzu Nueva Yorkera edo Greziara bidai bat egitea? Bai. A ber noiz ahal dugun. Egun bateko ateraldi batean, asteburuan edo igande batean edo zure jaiegun batean, mendia ala hondartza? Hondartza gustatzen zait gehiago, baina nire txakurrarekin mendira joaten naiz gehiago, bai. Liburu bat aukeratu beharko bazenu? Jo, ba, liburuak gustatzen zait asko eleberriak irakurtzea, baina agian duela 2 urte ez ditudala eleberriak irakurtzen. Irakurtzen dut, baina azkeneko boladan bakarrik interneten artikuluak duela asko ez naizela esertzen. Almudena Grandes asko gustatzen zait. Eta askotan, bueno, bere azkenengo liburuak gerra zibilaren inguruan asko gustatzen zaizkit, eta bueno, ba, bere liburuak noizean behin hartzen ditut baita irakurtzeko, baina hori duela pilo bat ez dudala ezer irakurtzen. Filme bat gomendatuko zenukena? Ui, hori oso zaila da, eh? Bai. Ba, filmeak, bueno, duela gutxi landu genuen gainera Zineforumetan Thelma eta Louise, Thelma y Louise, eta, bueno, 25 urte pasa dira, ez, pelikula estreinatu zenetik, eta buf, nahiko hunkitu gintuen, guztiei, nola 25 urte pasa eta gero, gauzak hain gutxi pasa diren, ez? Eta gero, ba, bueno, pixka bat farre egiteko ez dakit, ze... Ez dakit, gero, hemendik aterako naiz eta bururatuko zaizkit 10 pelikula, ez? 30, ez da? Baina momentuz ez. Kritikak ere egiten dituzu, ez da? Bai. Zinema kritikak, kritikatu duzun azken pelikula? Barbahar, Goleneko pelikula bat da, nik uste dut, oraindik mantentzen dela zinemetan. Estreinatu zuten azaroak 25ean, eta bueno, palestinar diren 3 neska gazte, Israelen bizi direnak, eta bueno, bere bizitzaren inguruan, ez? Eta bueno, ba, nola ez diren hain, gertatzen zaizkien gauzak nola ez dira hain ezberdinak, ez? Nola emakumeak pairatzen dugun segun ze egoera nahiko unibertsalak dira. Aha, mundu guztian orduan Bai, mundu guztian gertatzen dira. Gomendatuko zenuke pelikula Bai, guztiz, bai. Serie bat? Serie bat, jo, ba, serieak pilo bat, ez? Orain nago ikusten, ikusi behar dut Shamelessen azkenengo temporada, eta eske, osea, zer egiten dut nere bizitzarekin azkenengo hilabetetan, ez ditut pelikulak ia ikusten, ez dut ezer irakurtzen, ez ditut seriak ikusten, zer egiten dut? Ez bidaiatzen ere. Lan, osea, ordenagailuarekin nago egun guztia. Eta, a ber, bai, Shameless, eta gero zer ikusi dut baita oso gustora. Bueno, daukat pendiente eguberri hauetarako Juego de Tronos. Hasiko naiz, zeren ez naiz momentuz hasi, eta orain nagonez zinemarekin, ba hori, eta gainera, claro, nik hasten naizenean serie bat ikusten, osea, eske berdin zait guztia, hor jartzen naiz seriearekin, eta, bueno, ez du lo egiten ia, ia, ez? Eta orduan, momentuz, Bukatu arte. oporrak iristen diren. Lasai egoteko toki bat, edo toki sekreturen bat hortik baduzu, ba, deskonektatzeko eta lasai egoteko? Uf, ez, ez daukat, ez, Lizarra, bai. Ibaiaren inguruan, ez? Ega ibaiaren aurrean, eta energia pixka bat. Edo bestela ez nire txakurrarekin joan pixka bat. Aruntz eta edozein hondartza, edozein. Pixkat, bai, hondartza. Ba, hondartza, bai. Itsasoa Hizkuntzaren ikusi. inguruan nola ikusten duzu euskararen eboluzioa? Jo, ba, nik uste dut nahiko ondo, ez? Gainera, bueno, euskararen inguruan duela, urte, 20 urtez, edo 25 urte nik uste dut nahiko politizatua zegoela, ez? Eta orain ja, nik uste dut dimentsio kultural oso handia daukala, ez? Niri kostatu zait, eh? Osea, bueno, gero eta gehiago hitz egiten dut euskeraz, nik uste dut gero eta hobe kostatzen zait, pixka bat. Gainera, eske, duela hilabete batzuk egoten nintzen itzultzen, orain nik uste dut ja nola ateratzen zaidan. Euskera itzuli gabe, eta niretzat baita nahiko azkenen hilabete hauetan euskaraz hasi naiz hitz egiten duela ia 20 urtez nuela hitz egiten, eta asko gustatu zait. Oso pozik nago, eta nik uste dut orain kutsu kultural oso garrantzitsua daukala, bueno, beti segun nor dagoen gobernuan, beti izan behar du, euskerarekiko izaera bat edo beste bat, eta nik uste dut, gure kulturaren parte oso garrantzitsua dela, hizkuntza aldetik oso aberatsa dela, eta gero gure kultura propioa baita daukagula, ez? Eta nik uste dut hori nahiko errealitate, osea, objektibo bat da, eta hor dago, ez? Eta oso polita da, eta oso ondo dago. Iruña eta Nafarroari begiratuta pixkat, uste duzu eman diren azken pausuak aurrera pausuak direla? Bai. Egon diren aldaketak Bai, guztiz, bai. Bai, normalizazio aldetik baita, ez? Gure hizkuntza da, osea, eske ez dauka besterik, osea. Nola ikusten duzu mundua hemendik 40, 50 urtetara? Uf, oso zaila da, ez? Zeren historiagile bezala, bueno, claro, eske gure ikuspuntua nahiko gogorra da, ez? Zeren ikusten baduzu, ez? Nola azkenean guztia nahiko errepikatzen da. Ez dakit, azkenean nik uste dut iraultza oso garrantzitsu bat egin behar dela, paradigmaren aldaketa oso handia izan behar, egin behar dugula, baina gauza bat oso argi daukat, ez dakit 40 urte barru edo 50 urte barru, baino la revolución será feminista o no será, eta hori oso argi dago. Oso ongi, horrekin geratuko gara. Bai. Zoriontsu izateko errezetaren bat baduzu, Maria, bukatzen joateko? Jo, ez dakit, nahiko zaila da zoriontsu izatea, ez? Baina, bueno, egiten baduzuna gustatzen baldin bazaizu, zure familiarekin ondo baldin bazaude eta lagunekin ondo baldin ba, oso lagun onak baldin badituzu, nik uste dut, bizitzaren hori, claro, lehen galdetu diazuna, ez? Urteekin ikusten duzu gauza oso erraza dela, ez? Lasaitasuna eta zure familiarekin egon, lagunekin egon, deskantzatu, bermuta hartu, ez? Oso gauza oso Hori ere garrantzitsua da, oso ez? garrantzitsua da liburu bat egin, zinemara joan, ez dakit, gauzak nahiko errezagoak dira, ez? Gu pentsatzen dugun baino, errezagoak direla eta, bueno, hori, nik uste dut horrekin nahiko, ez? Oso ongi. Mila esker, Maria. Zuei. Eman diguzun ere azken gomendio hauengatik, sinpleagoa delako, ez da, dena? Bai. Eta beste bat arte, oso ongi joan dadila proiektu horiek guztiak, bai. baita Eguberriak ere. Bale, mila esker, eta beste berdin. bat arte. Bale, mila esker. Vale, pues soy Laura Berro, soy concejala de Igualdad y LGTB del Ayuntamiento de Pamplona. Estoy en el grupo municipal Aranzadi, en la candidatura Aranzadi Pamplona en Común Iruñea Denon Artean, y también soy la concejala de barrio de Mendillorri. Pues las concejalas y concejales de barrio no tenemos competencias delegadas, por tanto nuestro papel principal es de interlocución con la gente que vive en el barrio, ¿no? Pues con las vecinas y vecinos. Básicamente sería, pues, intentar que la gente que vive en un lugar tenga la posibilidad de tener contacto directo con el gobierno del ayuntamiento, ¿no? Y también con el equipo técnico, con quienes igual no se cruzan habitualmente. Pues recogemos demandas, necesidades y lo que va surgiendo, y nosotras luego lo trasladamos al resto de concejales o al resto de áreas. Básicamente es eso. Pues el tiempo que necesitamos para realizar las labores de concejala de barrio, son relativas, ¿no? En realidad depende un poco de lo que necesiten las vecinas y vecinos. Pues habrá ocasiones en las cuales haga falta bajar más veces al barrio, reunirnos más con las asociaciones, recibir a quien quiera, trasladarnos alguna necesidad o alguna propuesta, y hay veces, bueno, que hay menos actividad, ¿no? Y siempre también intentamos, o por lo menos yo intento, estar encima de todo lo que tiene que ver, aparte de todo lo demás, pero todo lo que tiene que ver con el barrio, ¿no? Ahora lo que estamos, o sea, los cauces de conversación con las vecinas y vecinos son el correo electrónico, está todo, bueno, también el contacto conmigo, que está en la página web del ayuntamiento, y también estarían los foros de barrio. Y también a mí me voy a empezar a bajar una vez al mes al barrio, el segundo martes del mes. Creo que el siguiente sería el 10 de enero, porque bueno, de esa manera es más fácil que la gente igual que se tiene que trasladar sino aquí al ayuntamiento, o sea, se hace más fácil todo y a mí también me gusta bajar al barrio, ver cómo van cambiando las cosas y tener contacto directo con la gente. Pues yo creo que conozco bastante bien el barrio, de hecho no es que me tocara por sorteo, ¿no? Sino que fue una elección predeterminada, porque tengo familiares que viven allá, conozco a amigas y amigos que viven en Mendillorri, y la verdad que he tenido la suerte de pasar por allá, pasar en Mendillorri mucho tiempo, ¿no? Desde que era bastante pequeña. Y bueno, pues por ejemplo, puedo decir, ahora mismo la población está entre 11.200 personas, también es un barrio que es de los barrios más jóvenes, que tiene más densidad de población joven. También que, bueno, Mendillorri tiene muchísimo arbolado, es uno de los barrios más verdes de Pamplona y además tiene mucha, aparte de mucha cantidad de verde, tiene mucha variedad de arbolado, ¿no? Tiene chopos, tiene acebo, bueno, la verdad que tiene una variedad en vegetación muy interesante que además yo creo que da mucha calidad de vida en comparación con otros lugares, ¿no? También, bueno, podría decir que es un barrio que tiene muy buenas dotaciones en lo que tiene que ver con educación. Tiene 4 colegios, 2 el Elorri y Mendillorri que están abajo, que son castellano y euskera, y el Lago y Mendigoiti que están arriba, más el instituto, ¿no? Yo creo que... Y además tiene también una escuela infantil, o sea que es un barrio con buenas dotaciones en este sentido. Y bueno, también decir que, por ejemplo, toda la parte que tiene que ver con la ordenación urbanística, cuando, bueno, la verdad que fue interesante cuando se construyó, porque sí que permitió a mucha gente de, sobre todo clase obrera, poder acceder a una vivienda, porque bueno, en ese momento pues a veces había otros barrios que a la gente le costaba más, ¿no? Las viviendas tenían precios más elevados. Y bueno, Mendillorri pues posibilitó a muchas familias poder tener una vivienda. Y bueno, es un barrio, por ejemplo, que está, digamos, bastante bien organizado, es bastante espacio entre calles, son las calles en general bastante anchas, aunque algunas es verdad que, bueno, presentan algunos problemas, eso se está mirando. Pero es un barrio, por ejemplo, que no tiene demasiadas alturas, que combina las medias alturas de 4, 5, 6 como mucho, con unas pocas torres, también, pero también con los unifamiliares. Esto, digamos, desde el punto de vista técnico, o sea, si preguntáis a algún arquitecta o algún arquitecto os dirá que, bueno, es un barrio que está bien pensado en ese sentido. También decía que tiene muchas calles verdes. Sí que es verdad que habría que mejorar toda la parte de asfaltado y aceras, que eso también se está haciendo, ¿no?, ahora mismo. Y es verdad que tiene algunos problemas, por ejemplo, de accesos al barrio, ¿no?, a Mendillorri. Pues está la zona de Beloso Alto, que ahí a veces se montan algunos embotellamientos. También hay una zona de la variante que presenta también problemas similares, junto con también la zona que da al barrio de Sarriguren, ¿no?, a la zona de Sarriguren. Y bueno, ahí sí que habría que mejorar. También es cierto que no tiene una plaza pública como tal, pero bueno, sí que ahora con los cambios que estamos introduciendo, la idea es que en la zona del lago, de la zona de Mendillorri Alto, allá sí que haya como un espacio más grande que, digamos, cumpla esas funciones de plaza pública. Como comentaba antes, bueno, Mendillorri tiene, por ejemplo, muy buenos servicios públicos en todo lo que tiene que ver con educación. Tiene 4 colegios de primaria, una escuela infantil en castellano. Igual habría que revisar si hace falta poner, por ejemplo, a un modelo en euskera. Eso se podría, bueno, se está mirando también la demanda en todos los barrios de Pamplona en tema de educación infantil en euskera. Y también, bueno, por ejemplo, tiene un centro de salud que es más o menos está bien, o sea que no hay una demanda de las vecinas y vecinos de que se amplíe. Y bueno, también tiene un Civivox. Sí que se está revisando el modelo de gestión del Civivox y la idea es avanzar hacia un modelo más cogestionado. Esto lo estamos mirando en el gobierno y especialmente en el área de cultura. También es cierto que los Civivox se han abierto a las asociaciones y vecinas y vecinos en toda la ciudad, de manera que ahora hay más participación y esto incluye también a Mendillorri. También hay un pequeño trinquete y unas pistas de deporte. Sí que las vecinas y vecinos nos han trasladado que, bueno, les gustaría que hubiera más pistas deportivas, eso se trasladó en el primer foro de barrio y también nos han ido llegando estas demandas, ¿no? Y hay una demanda histórica de poner una piscina en el en Mendillorri, en el barrio, ¿no? Y bueno, yo creo que esta demanda estaba ya planificada cuando se empezó a construir el barrio. Es cierto que es un gasto importante y esto yo creo que habría que pensarlo a largo plazo y además que diera servicio también a otros barrios alrededor, ¿no? Pues a Erripagaña, bueno, y toda esa zona. Sí que está claro que Mendillorri no tiene que el comercio local y de cercanía, o sea, pequeño comercio, no tiene prácticamente nada, es uno de los barrios que menos comercio de este tipo tiene y la gente tiene que acudir a grandes superficies, ¿no? Y aquí, bueno, el ayuntamiento está haciendo un plan estratégico general en tema de empleo y comercio, o sea, perdón, en tema de comercio, y ahí también abordará las deficiencias o necesidades que tiene el barrio de Mendillorri, porque si no la gente tiene que acudir a grandes superficies. Y nosotras creemos que es importante que el comercio local y de cercanía sí que esté enraizado en la ciudad, porque crea comunidad, porque siempre crea barrio, digamos, forma parte del día a día de la vida de la gente, ¿no? Y hace que la vida sea más amable, también que la vida sea más segura, ¿no? Otra de las demandas importantes que hemos tenido es la carencia de espacios comunitarios, que, como digo, el Civivox está intentando un poco escorar hacia ese lugar, pero sí que hace falta otro lugar como más, digamos, en la cual la gente tenga más capacidad de participación y de incidencia, ¿no? Y también nos han pedido, y esto es además una demanda potente, y yo creo que es verdad que es una necesidad muy real, que es espacios para la gente joven, porque como hay esta necesidad, lo que hacen ahora las jóvenes y los jóvenes es acudir a, o sea, tener que optar por alquiler de bajeras, ¿no? Si fuera, digamos, una elección y no fuera algo obligatorio, o sea, digamos que si el ayuntamiento ofertara espacios o tuviera lugares para que la gente joven estuviera ahí y bueno, eligieran irse a bajeras, bueno, pues digamos que está la opción, pero es que el ayuntamiento hasta ahora no ha puesto en práctica políticas públicas de juventud en prácticamente toda la ciudad y en Mendillorri en concreto, cuando es un barrio que tiene, como decía antes, mucha gente joven ahí, ¿no? Entonces ahí sí que nos ha habido una demanda muy fuerte desde que entramos al ayuntamiento y la idea es, a través de este espacio comunitario y multidisciplinar, que la gente joven también pueda hacer ahí sus actividades, organizar charlas o lo que quieran hacer, ¿no? Como necesidades del barrio he comentado ya que, bueno, hace falta echar un vistazo, hace falta impulsar el comercio, el tejido de comercio local y de cercanía, y también dar solución a las necesidades de espacio comunitario y también a la gente, de la gente joven. También hay otra necesidad que es dar solución a esa barrera que existe, esa barrera natural que existe entre Mendillorri Alto y Mendillorri Bajo, que es esta cuesta que es muy verde y muy bonita, pero que es verdad que a veces, digamos, plantea cierta distancia entre las dos partes del barrio de Mendillorri y también a veces dificulta a la gente más mayor bueno, pues el acceso a una zona y a otra. Se ha hecho un estudio de movilidad, se está revisando ahora por el equipo técnico-político y también hay una partida presupuestaria de 400.000 euros de este año para abordar, en caso de que se decida que sí, el ascensor construir un ascensor en Mendillorri. Pues como aspectos positivos, aparte de volver a repetir todo el arbolado, toda la vegetación que tiene el barrio, que yo creo que es verdad que le da, bueno, pues dan ganas de vivir en Mendillorri, ¿no? Por esta razón. La verdad que, por ejemplo, también toda la zona del lago es súper amable para pasear, para hacer deporte, para estar ahí. Pero también a mí lo que me parece más destacable sería ese tejido asociativo y ese tejido organizativo que existe en el barrio, ¿no? Que además tiene mucha implantación en Mendillorri, tiene mucha conexión con prácticamente todas las personas de Mendillorri, que se involucra en los problemas y dificultades y necesidades que plantean vecinas y vecinos. Y yo creo que, bueno, de hecho es uno de los barrios más activos de Pamplona. Aún así, a mí personalmente y en concreto al ayuntamiento nos preocupa toda la gente que vive en el barrio Mendillorri que, bueno, pues porque las razones que sean, porque no viene de una cultura organizativa, pues, bueno, pues no participa en esas asociaciones o en esos colectivos y nos parece importante llegar a ellas y a ellos, ¿no? Y esta es la razón, además, por la cual hemos empezado también desde el área de participación ciudadana, Se ha empezado a plantear los foros de barrio y también otra serie de dinámicas, ¿no? Y también es la razón por la cual voy a empezar a bajar una vez al mes físicamente al barrio, al Civivox, por las tardes, para poder tener contacto con esa gente que, bueno, pues por las razones que sean, como digo, pues no participa en alguna asociación, pero sí que quiere tener interlocución con el ayuntamiento y además que a nosotras también nos interesa que esa gente, bueno, pues tenga la posibilidad de trasladar lo que quiera, ¿no? Y bueno, y ese sería lo que pienso que es lo más positivo del barrio. Bueno, pues las inversiones que se han ido haciendo ya en Mendillorri serían, en primer lugar, el cambio de placas de obra que todavía estaban desde hace bastantes años. Placas me refiero a los nombres de las calles, ¿no? Todavía estaban ahí puestas y de hecho no estaban en bilingüe la mayoría de ellas y no cumplían la ordenanza del euskera. Estaría también, por otro lado, la intervención que se ha hecho en el lago de Mendillorri, que se vació para, bueno, sobre todo para quitar todas las especies de fauna, no iba a decir flora, fauna, depredadoras, porque estaban causando bastantes problemas en la fauna autóctona, ¿no? Pues había, ahora no me acuerdo exactamente, pero había algunos peces bastante inmensos y también había galápagos, pues que no pertenecen a la fauna del local, ¿no? Y que estaban depredando a los peces y a los seres vivos que sí que pertenecían a la fauna local. Entonces, bueno, se hizo un vaciado del lago, se retiraron las especies invasoras y bueno, ahora están esperando un poco a hacer alguna intervención más pequeña para a ver cómo va avanzando el lago. También, bueno, hay, como decía antes, hay un estudio de movilidad realizado y una inversión presupuestada para el posible ascensor de 400.000 euros en presupuestos de este año. También se ha puesto un módulo multidisciplinar, se ha instalado ya, bueno, está acabando ahora de rematarse el techo, que es un módulo donde iría este espacio que decía antes comunitario y también espacio para las personas jóvenes, ¿no? Para que el barrio vaya haciendo ahí sus actividades, organice lo que quiera y plantee lo que quiera en ese lugar. Perdón. Y la verdad que estuvimos ayer visitando el módulo. Es un módulo, no sé si conocéis, es un módulo, digamos, que viene prefabricado y estamos un poco acostumbradas a ver estos típicos módulos como de chapa ondulada, feos, ¿no? Y que además no están bien aislados y en verano calientan demasiado y en invierno no hace precisamente mucho calor. Pero estos módulos se han cuidado, se ha hecho mediante un sistema que se llama PASIF, que lo que permite es que está orientado a la entrada del sol, entonces está orientado hacia el este y hacia el sur las ventanas, de manera que recogen calor de manera natural. También tiene un aislamiento muy potente, unas paredes, no me acuerdo de cuántos centímetros, pero eran bastante gruesas, de manera que aísla lo suficiente en invierno y tampoco permite que, o sea, para que no se escape el calor, y en verano para que no entre el frío, ¿no? Y además los materiales que se han utilizado son materiales naturales, de manera que respira más el edificio. Eso, casi todo es de madera, exceptuando el suelo o la planta, que es de cemento, ¿no? Entonces, bueno, esa sería otra de las inversiones. Vale, y la última sería el plan de barrios, que se está haciendo en toda la ciudad y, bueno, en total son 1,5 millones de inversión. Y en Mendillorri se van a gastar 284.000 euros más o menos, que es uno de los barrios en los que más dinero se va a invertir para mejoras, porque es verdad que ha habido poco mantenimiento por parte de los gobiernos previos de UPN y, bueno, de hecho ha habido bastante levantado de asfaltado y de aceras, porque, bueno, el material que se utilizó, bueno, pues había que reponerlo, o no era el mejor, o había que hacer más mantenimiento, y no se hizo. Entonces, bueno, ahora están con esto y luego también alguna revisión de, bueno, zonas ajardinadas, de algunos estanques pequeños que también había que mejorar. Pues los retos a corto plazo serían los que ya he venido comentando, ¿no? Pues en primer lugar, abordar las aglomeraciones que tenemos a las entradas a los accesos de la ciudad. También estaría ver cómo se puede dar solución a esta barrera natural que divide Mendillorri en Mendillorri Alto y Mendillorri Bajo, ¿no? A ver cómo solucionamos este problema también de movilidad. Dar solución también a las vecinas y vecinos con ese espacio comunitario, que, bueno, el edificio está casi finalizado, ahora habría que ver cómo ponemos en marcha el proyecto, ¿no?, que estamos trabajando. Y también, bueno, el tema del el comercio local y de cercanía, que también estaría bien abordarlo. Y yo creo que esos serían los retos a corto plazo. Sí, pues desde el principio, desde que entramos al ayuntamiento, bueno, y tomamos cargo como concejalas de barrio, ¿no? En mi caso de Mendillorri, ha habido una interlocución con las asociaciones porque desde el principio han venido demandando, como decía, ¿no? Pues espacios para la juventud, tal, y bueno, también otra serie de cuestiones, y sí que ha habido un diálogo constante con quien ha querido juntarse con nosotras, asociaciones, tejido organizativo, y también, bueno, también con vecinas y vecinos que han venido, que querían, bueno, pues querían trasladar una serie de demandas que también salieron en el foro de barrio, pues tema de aceras, tema de espacios para hacer deporte, ¿no? Pues que también han venido a hablar conmigo y luego también pues con alguna otra área con quien han tenido necesidad de hablar. Vamos, que sí ha habido interlocución y la idea además es que siga habiéndola, porque es importante que el tejido asociativo exista, es importante escucharlo y es importante escuchar a todo el mundo que quiera demandar, que quiera realizar demandas y también que quiera plantear proyectos para la mejora del barrio, eso está claro. Bueno, pues aunque yo no vivo en Mendillorri porque por cuestiones de trabajo prefiero vivir más cerca de mi trabajo y ahora vivo en el casco antiguo, pero como decía, sí que conozco el barrio porque he estado muchos años allá, he pasado mucho tiempo con familia y con amigas y amigos, y yo creo que es un barrio para, como decía, ¿no? Es un barrio muy verde, es un barrio que no está masificado, es un barrio en el cual la gente además es muy cercana porque hay mucha relación precisamente por el tejido asociativo. Pues es un barrio en el que te puedes ir un día a dar un paseo, te puedes ir a correr o bueno, incluso utilizar las pistas de deporte que están en el barrio. Y evidentemente necesita algunas mejoras, pero yo creo que es un barrio que pues sí que es bonito, que es agradable, que bueno, pues que la gente al fin y al cabo pues es cercana y porque le gusta también su barrio, porque además es un barrio con mucha identidad de barrio. O sea, Mendillorri la gente es curioso porque es uno de los barrios que la gente te dice, es que yo soy de Mendillorri, no te dicen igual soy de Pamplona, soy de Mendillorri. Y yo creo que eso es muy interesante, que la gente tenga identidad de barrio, ¿no? Porque es como que se nota que hay lazos muy, muy marcados entre la gente de ahí. Casi parece como esa relación que hay tan bonita en los pueblos, ¿no? Bueno, pues si tuviera que enseñar a una amiga o a un amigo el barrio, lo que empezaría por montarnos en el autobús, en la línea 12, para entrar, bueno, para dar una vuelta por todo el barrio con el autobús, de manera que, bueno, pues conociera primero la ruta en autobús, que no está mal conocerlas, para utilizar el transporte público, y luego también porque permite dar una vuelta y ver el barrio por digamos, bueno, pues por toda la parte más, bueno, digamos, casi entero, ¿no? O por lo menos dar una vuelta casi entera a todo el barrio. Nos bajaríamos en la zona del instituto y de ahí le llevaría al lago para que viera, bueno, porque es una zona muy bonita, para que viera también el palacio. No se puede echar de comer a los patos, pero bueno, también para que viera un poco los cisnes que hay ahí también, que todavía hay alguno. Y también, bueno, de ahí, como está todo muy cerquita, pues le iría a enseñar el Civivox, también el trinquete y las pistas de deporte. Y bueno, y luego también, a ver, dependiendo en qué época, pues igual ya estaba acabado el edificio y el centro comunitario, entonces podríamos ir a visitar el centro comunitario. Pero bueno, como también eso es la parte, digamos, más de arriba del barrio, pues también pasaríamos la barrera natural andando por uno de los caminos, por la cuesta, y de ahí pues podríamos ir, por ejemplo, dando un paseillo al colegio Elorri, también, pues aunque el autobús pasa por ahí cerca, pero bueno, pues para que viera un poco lo que hay por ahí, ¿no? Y luego desde ahí me iría hacia... Me metería un poco por las calles para que viera también cómo es un poco cómo están repartidas las viviendas, ¿no? Porque es curioso, pero bueno, hay unos porches que dan de repente a un verde, entonces bueno, pues pasaría también por toda esa parte de ahí para que viera cómo es esa zona y cómo vive la gente, ¿no? del barrio. Y luego de ahí me iría a uno de los parques que están, digamos, más en los laterales, que es el parque que está al lado de la calle Alzuza, para que, bueno, también viera, para que viera cómo es el parque, para que viera los porches que hay ahí, bueno, porque yo creo que es curioso los pequeños estanques y además no, ya los han arreglado, y para que viera pues cómo han quedado, porque han quedado bastante bonitos, ¿no? Y de ahí, bueno, dependiendo si hiciera un día malo porque es invierno, pues podríamos irnos a alguna cafetería a tomar algo calenticas. Y bueno, pues igual podíamos acabar en el Bar Tudelilla, que es así como muy popular, que Sin hacer publicidad, pero bueno, que está en la parte de arriba, y volveríamos otra vez a la parte de arriba y ya para coger otra vez el autobús y volvernos para otro lado. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.